Bueno, egunon guztioi, lehenengo hasi baino lehen apuntetxo txiki bat gazteleraz egingoet. Si aquí hay alguien que no entiende euskera y luego tiene alguna duda, pues me podéis preguntar sin ningún problema. Y bueno, lehen esan duten bezala, ni Jokin Galarraga naiz, 19 urte ditut, eta ez dakit ikusi diazuen lehen, baina ni itxua naiz. Eta, bueno, lehenengo ingoezuet pixka bat esplikatu judoa aparte oso garrantzitsua iruditzen zaidala, baina hala ere nire esperientzia pertsonal batzuk eta bizitza esperientzia kontatzeare bai garrantzitsua iruditzen zait. Orduan, lehenengo esplikatuko dizuet nola geratu nintzen itxua. Duela 18 urte, 2001ko abuztuan, urtebete eta 4 hilabete nituela, istripu bat izan nuen, jostailu bomba bat lehertu zitzaidan aurpegian, eta horren ondorioz itxu geratu nintzen. Ikusi dezakezuen bezala, orbain pila bat dauzkat, eskuan, aurpegian, buruan, eta, bueno, hasieran pronostikoa zen bat ere ona. Egin behar zizkiaten operazioak oso arriskatuak ziren, jende zirujanuek ninduten operatu nahi, ez ziren arriskatu nahi, baina azkenean zirujano oso on bat iritsi zen, Fernandez Hermida, eta gizon honek operatu egin ninduen, eta horren ondorioz salbatu egin nintzen pixka bat, ze etzekiten hil egingo nintzen edo orduan, bueno, hori urtebete eta erdirekin gertatu zitzaidan orduan kontatu diatela naiz gogoratzen, baina bueno. Eta gero, judoari dagokionez, ni judoarekin hasi nintzen 5 urterekin, nire anaiak esan zidanean pixka bat nahi nuen probatu edo, eta hortxe hasi nintzen judoa egiten, orain arte, eta, hasieran judoa pixkat kasualki egiten hasi nintzen, baina gero 2014an nire entrenatzaileak lehiaketa batera aurkeztea esan zidan nahi nuen edo ez, eta nik esan nion, probatzeagatik ez da ezer gertatzen, eta esan behar dizuet ni naizta itxua izan, betidanik jende normalarekin egin dut judoa, ez dut iaia inoiz judoa egin jende itxuarekin, kenduta azkeneko 2 urteetan, eta hortik aurrera txapelketetan parte hartzen hasi nintzen, 2015etik Espainiako txapelduna naiz nire pixu kategorian, eta 2017an Italiara jo nintzen kirol adaptatuko txapelketa europeo batean parte hartzera, eta bertan 3. geratu nintzen. Eta, judoak aportatu dit gauza asko egia esan. Lehenik eta behin ziurtasuna ez, pixka bat mugitzerako orduan horrela pixka bat ohitutzen zea beste modu batzuetan mugitzea, eta horrek asko laguntzen duen orokorrean. Eta, hala horrez gain, jende asko ezagutu dut judoaren ondorioz, asko lagundu dean jendea, asko bidaiatu dut judoaren ondorioz, ere bai, Italiara joan naiz, gero joan naiz ere bai, pila bat lekutara, egia esan orain bertan gogoratzen ez ditudanak, baina hori bai. Judoak gehien aportatu didana, egia esan, kirolaz aparte lagunak dira, lagunak oso importanteak direla, eta integrazio sozial moduko hori, ez?
Eta bueno, hori da, judoarekin pixka bat egin nuen, eta hori, ez dizuedala kontatu, 2016an Espainiako paralimpiko selekzioak judokoak deitu zidan, eta bertan egon naiz lehengo urtera arte, parte hartze bere ekintzetan, baina uztea erabaki nuen unibertsitateak denbora asko kentzen baitzidan, eta orduan ezin nuen dena oso ondo antolatu. Baina, bueno. Eta, judoaz aparte, beste faktore batzuk ere bai izan dira oso garrantzitsuak nire esperientzia pertsonalean, bizitza esperientzian. Eta horiek dira musika, oso garrantzitsua, eta gero ere bai lagunak. Lehenik eta behin musika, nik pianoa jo dut txikitatik, baina gero kausa akademikoen ondorioz uztea erabaki nuen, baina duela 4 urte gitarrarekin hastea erabaki nuen, eta gitarrarekin hainbat sentimendu edo sentsazio transmititzea edo oso erosoa edo egiten zait, eta lagunak ere bai oso importanteak dira nire integrazio sozialean, ze ni hasieran oso itxia nintzen, baina gero handiagoa egiten hasi nintzen nainean, konturatu nintzen, horrela ezin nintzela, bizi ezin zela horrela izan dena, eta bai kirolaren ondorioz eta baita nire herriaren voluntade bikainarekin, lagun oso onak izan ditut eta izango ditu dela, espero dut. Eta hau izan da pixka bat nire esperientzia pertsonala bizitzan. Espero gustatzea eta mila esker entzuteagatik.